talde batzuetatik influenzatuak gira eta hartzen gira gero talde horiek ere iturriak bat dituztela. Eta iturrira joitekotan Radiohead taldea hautatuko nuke, Radiohead eta Tom York. Bai melodien aldetik maiten dut berezitasunak baituztela, musika tresnen empleatzen edo erabiltzen aldetik ere maiten dut joan direla beste espazio batzuetarat eta honitz influenzatu naute ere alde hortatik, bai Kida, Amnesiak, diskak, baita komputeren Paranoid Android bezalako kantuak aski beste mundu batekoak dira uste. Beraz, gaiten duzu bizitzako disko bat, beraz, erran nuke disko konzeptu bat, ze amaitzena, Arrobian izenekoa. Zinez, bizitzaren ibilbide bat marrazten baitu, sortzetik, hiltzerat, hiltzoritik pastuz. Eta honiz maite dut diska honen giroa eta kuros nintzateke jakitak nola sortu duten zentatxe maiten dut baitu alde experimental biziki interesgarriak eta hartzen zaituztenak. Ez dut kantu bat hautatuko baizik eta doinu bat, Jan Tiersen artistarena, La Noye izenekoa, bada Arrabita eta eskusoinua. Maite dut 2 minutako doinu hori, maite dut edozein momentutan entzun daitekeela eta gogoan maiten dut kanporat ateratzea eta oihu handi baten botatzea. Luzaz jo izan dugu Patxi eskusoinu jole lagunaikin eta oraindik jotzen dugu eta beti plazer izugarria da eta piskat zinematografikoa emaiten du, baina zakit aski simplea da. Hor, garai honetan diren zatiketa batzu, zakit garen nuke Juan Antonio Artze eta Mikel Laboak konposatu zuten martxa baten lehen notaken hitzak maite bituztala. Ongira kontekstualizatzea zen garetan idatzi zituzten hitz horiak, baina bat goxe diraueno ez gira gu asetuko, bat inon loturik deino ez gira gu libre izango, eta idatzi zuten hori kontekstu biziki berezi batean, eta uste dut gogoa kolektiboan norberak badu bere garantzia, eta individualismoaren kontra joiten da kantu hori, eta nazioen artekoa aipatzen du, internazioen artekoa eta aldi berean herri txikiena eta hori gustatu dut. Gorka urbizu, janen nuke holtza gaina joiteko gogoa eman dautala gaztetatik eta biztan dena atxementen dut diskaz diska hauserdia badela eta estilo ezberdinak jorratu dituela. Eta egia gogoa eman daut Arrabita berazenek musika tresnarat transkribatzea piskat hori. Eta piskat bere musikari esker leku bat aurkitu dut gizartean eta errepertorio hori esker konexioak egin dituztela jendearekin. Diskak entzuten ditut, diska irakorgailu bat etxean, baita otoan ere. Zan arriskutsua izaiten aldaz eta otoan. Maite dut disken formatua lehenago erran duz, piskat atikzetara joiteko, diska bete osotasunean, beraz formatu hori maite dut. Badira leku ezberdinak maitatu izan dut Mata Dexe, azkoitin. Xantza izan baitugu analitariarekin bira baten bukaeran, gaina momentu berezi batean ahinotzeko. Baina gero, atxemaitut Usupop Festivalak proposatzen dituela leku oso aproposak. Para daukan ginoen bilauekin zahar batean jotzeko, baita mendian ere. Beraz, leku horien artean. Baina leku ezberdinak, biztaneko miarritzeko atabal aretoak proposatzen du programazioan hitza eta baina maite dut ere dokara joite edo Bilboko kafean zokirat, zen eta hara joiteko eta bada ateraldiaren gauza, horren ondotik ere bada gauarena, hori kontzertuaz gain, beraz abentura maite dut ere kontzertuaren inguruan. Garen nuke Sigurroz taldearena,
Ez antzidut zain urtetan, baina Edinburgon ikusi nituen lagun batzuekin eta antzoki batean xutik. Eta garai hartan Zigorrozek bere kontzertuak emaiten zituen sokazko laukote batekin, kobreekin, kantariekin eta oso intentsiboa izan zen eta markagarria izan da kontzertu hori. Kolegioan punk musika entzuten nuen eta NoFX-en Pump Up the Volume diska erosi nuen. Naizta gaur egun ez dutan sobre entzuten musika estilo hori, baina garaian punk melodikoa entzuten nuen. Isabe taldearena, Sara aldeko talde horrena, usu irratian entzuten nituelaik atxemaiten nuen bere musikak ekartzen zuela, alderatzen zela beste musiketatik eta berrikitan ikusi ditut kontzertuz eta gogoa eman daut haien diskaren erosteko.